Zenen nuena baino askoz lan gehiago izan da, prozesu guztian zehar, baina iruditzen zaigu azkenean merezi izan duela, ez? Pena guztionik, ez? Ni uste dut proiektu honetan klabe bat dagoela guztiaren gainetik, eta da proiektu honetan parte hartu dugun guztio jakin izan dugula gauzak bidean uzten, eta eskuzabalak izaten proiektuaren alde. Bai musikalki, bai pertsonalki, denok izan ditugu prozesu honetan zehar sentsazio onak eta txarrak, eta gai izan gara denok, bai maila individualean eta bai kolektibo bezala baita ere, guzti hori aurre egiten, eta emaitza hemen dago, ez? Momentu batzuk ez dira errezak izan, baina jakin dugu aurre egiten, ez? Eta nik uste dut gauzarik zoragarrienak bizitza honetan momentu egitatik pasa ostean etortzen direla, ez? Azkenean batzutan kantu batean aipatzen dugu, ez, hil egin behar da gero berriro indarrez gir jaiotzeko, ez. Nik uste dut proiektu honetan hori gertatu dela, ez. Musikalki guretzako zailena izan da, ez geneukalako erreferentzia haundirik, ez, erantako proiektuetan. Bilatu izan ditugu eta badaude bakan batzuk, baina ez geneukan olako referentzia konkreturik, ez? Eta horrek eragin zigun momentu batzutan musikalki eta bizka galduta sentitzea, baina aldi berean referentzia konkreturik ez izateak usteot behartu gintuela momentu oro zeozer propio eta berria sortzera. Eta nik uste hori azkenean onerako izan dela, ez?